joan naiz. Ni Markosekin joan naiz. Eta hegazkinez joan naiz. Hawaii ertainan da. Eta Hawaii hondartza bat du. Ni bizikleta ibili naiz. Oso ongi, bikain. Ni Adei naiz eta Iruñara joan naiz. Ni David eta Saulekin joan naiz eta hegazkinez joan naiz. Ni Iruña 6 plaza du. Eta ni saskibaloian jolastu naiz. Oso ongi. Ni Ema naiz. Eta Inglaterrara joan naiz. Ni Afrika Martina eta Andoni joan naiz. Eta patinetez joan naiz. Inglaterra ertaina da. Eta dorre bat du. Patinetez ibili naiz. Oso ongi. Ni Martina naiz eta Miamira joan naiz. Ni Afrika Emma Andoni eta Mariorekin joan naiz. Eta patinetan joan naiz. Miami handia da eta ordantza bat du. Eta zer egin duzu? Patinetan Ibili? ibili naiz. Oso ongi. Joan naiz. Claudia, Diego, Javier eta Nekanerekin joan naiz. Eta patinetez joan naiz. Salou polita da eta Hondartza? Eta hondartza joan Du. du. Eta zer egin duzu? Patinetez ibili naiz. Oso ongi. Ni Oiane naiz. Eta Frantzia joan naiz. Ni Amaia eta Claudia joan naiz. Claudiarekin? Eta trenez joan naiz. Frantzia handia da. Frantzia dorret dorret bat du. Ni bizikletan ibili naiz. Oso ongi. Ni Clara naiz eta Nueva Jersey joan naiz. Sarai eta Maria rekin joan naiz. Oso ongi. Eta hegazkinez joan naiz. Oso. Nueva Jersey handia da. Eta Nueva Jersey mendi bat du. Nik igeri egin du. Oso ongi. Ni Saul naiz eta Lera? Madrilera joan naiz. Ni Afrika Adei eta Donirekin joan naiz. Oso ongi. Eta autoz joan naiz. Ni Zer egin duzu? saskibaloiak jolastu naiz. Oso ongi.
eta Indiara joan naiz. Ni Afrika eta Oiane joan naiz. Ni Trineaz joan naiz. Eta zer egin duzu? Ni tenisean Jolastu? jolastu joan naiz. Oso ongi, oso ongi. Ni Mame naiz eta Afrikara joan naiz. Ni Mustafa Dekin? Rekin joan naiz. Ni Egia Hegazkinez? hegazkinez joan naiz. Eta bizikletan Ibili? ibili naiz. Oso ongi, cariño. Ni Nekane naiz eta Nermarekin joan naiz. Ni Norekin joan zara? Ni Diego eta Carmenrekin joan naiz. Oso ongi. Eta nola joan zara? Trenez, autoz... Hegazkinez joan naiz. Oso ongi. Eta bizikletan rekin joan naiz. Oso ongi. Ni Diego naiz eta Nova York joan naiz. Carmen eta Nekane joan naiz. Eta autoz joan naiz. Oso ongi. Estatua joan naiz. No, estatua bat du. Nueva Yorkek? Badu. Ni igeri egin dut. Oso ongi, lastantxo. Ni Afrika naiz eta Antsoinara joan naiz. Ni Davidekin joan naiz. Oso ongi. Antsoinara trenez joan naiz. Oso ongi. Ni igeri egin dut. Eman buelta. Vale. Oso ongi. Oso ongi, cariño. Ni Sarai naiz eta Zaragozara joan naiz. Ni Afrika eta Clara rekin joan naiz. Eta autoz joan naiz. Zaragoza ertaina du. Zaragoza katedrala du. Ni patinetan ibili naiz. Oso ongi, lastantxo. Ni Hugo naiz eta Txinara joan naiz. Ni Gustaroekin joan naiz. Eta patinetez joan naiz. Txinara handia da. Eta zer du? Eta harresi bat du. Oso ondo. Zer egin duzu? Ni tenisean jolastu da. Jolastu naiz. Oso ongi. Ni David naiz eta Amazonas ere joan naiz.
Afrika eta Alberto ekin joan naiz. Eta oinez joan naiz. Amazonasek arbolak ditut eta bizikletan ibili naiz. Oso ongi, Lastantxa. Ni Andoni naiz eta Bilbora joan naiz. Ni Martina eta Afrikarekin joan naiz. Eta ni autoz joan naiz. Ni Bilboak museum bat du eta bizikletan ibili naiz. Oso ongi. Ni Aron naiz eta Barcelonara joan naiz. Ni David eta Joserekin joan naiz. Eta autoz joan naiz. Ni futbola seiak bat du joan naiz. Ni bizikletan Ibili? ibili naiz. Ongi. Ni Alberto naiz eta Benidora joan naiz. Patinetez joan naiz. Davidekin joan naiz. Eta Benidorrak tenisean jolastu du.